goatzen ez, huelgak. Huelgak, jende guztiak kalian. Eta nire atxak esan zuen, taberna itxita gaur, Hemen iska milia sortuko da, eta gutxina da iten dizue, bastarren bat, ontzen batzuk puskatzia. Eta gaur taberna itxita. Eta gendun taberna itxita, baina ni goatzen ez, negoela goien, lehenbiziko bizitzan, lehioa ateata, kalian zein ikusiko. Por que no abriz batek eta bestiak? Esan zuirik ibihar da, nik buruak inesaten ituen ez ez. Eta alakoatian azaldu ziren, guardia donostikoa izena, ez goatzen, saldi gainean zetoztinak guardiak. Donostitik deitu eta torrizian, orduako andoaingo guardia zibilak eta Mikeletiak eta basalitzan danakor, argo joik ez sortzeatik ankalian, pakia jarri nahian. Azaldu da, azaldi joik, klinklan, soju bat, nik lehiu erikita kalea behirata, itxizazu lehiu hori. Hamata, etxen ukutzen du neskata, atxata dana godien bai zeuden, itxizazu lehiu eta lehiu itxitat, alokatian, da, saldik lurrea, eroitzen dial. Gambara batetik botaz izkiduen karakolak kamioa, eta saldi guztik erristatu eta erori itentzien. Uix kamila sortu zen, hori bai etzaitera astutzen nahi. Ikarata dana pasaginun. Asaltoko guardiak. Asaltoko guardiak. Saldi gainean etorrita. Eta baina asaltua beha irintziduen. Hankaz gora danak, ben fusilak hartu eta lehio guztitata eskaletan gora, nondikan botatzen zituen miatzen. 34 izango zen, bai, la revolución. La revolución de octubre. Bai, de octubrian izan zen. Da, con toque de queda joten ginen etxera. Ziretan, sortziretan jote ebentu, eta venían los caballos, ¿cómo venían? ¿Con caballos venían? Bai, militarak, dana hartuta, eken. Guardias asalto. Bai, horreke, baina, noraz, militarak etorri ziren. Nik akordatzen nahi horrekin. Bai, eta guardias asaltota. Ordurako etxera, bestela? Kantua pesaten genduan, ez nire kunkatatzera, porque, zen bazu. Mamá, yo quiero ser guardia de asalto, no quiero trabajar porque me canso. 60 duros dan y una pistola, una porrita más, estira y toma.